Vale, hasiko naz honen retopoarekin. Ja gitxi geratzen zaigu, retopo aldetik. Eta bueno, hemen hau gauza erraza da. Hemen importantena, new active. Hemen importantea da jakitea nondik tolestuko dauen oina. Oinak tolesten dau bi parte importantetarik. Eta bat da, hemen el bol deitzen dana, dala parte hau, eta orkatila. Orduan, bol definitzeko, ingot hemen karratu handi bat. Ingot karratu handi bat, holantxe. Hemen dikan tolestuko da gutxi gora bera, vale? Hemen zen badauz, bostalde. Bostalde, a ver. Hau erdira torriko da, hau erdira torriko da, hau ere. Eta hemen hasten da batzen. Ui, segin dut. Vale. Venga. Pues nago totalmente galduta. A ver, ¿qué hostias, Ander? Azkabu honekin da. Bai. Vale. Olako zozere egingo dugu, bai? Olako forma bat, hau relajatuko dut. Hortxe. Olako forma bat egingo dugu. Vale. Orduan, importantea hemen dagoen marra errespetatzea. Eta hor marra horretan eukitzea behar ditugun mosketa guztiak, hau ondo telesteko. Minimo 3 mosketa movida honetan. Bueno, egingo dugu gero, porque bestela izango da retopoa lan doblea. Egingo dugu hemen partea hau. Vale, parte hau importante, gero. Importante orkatila. Zeratuko naz egiten zenbakia kointziditzea. Mosketa kopurua. Ez du kointzidituko, pero bueno. Orduan, hemen dikan bota behar dugu olako marra bat. Orduan, daukau bat erdian. Bat hemen erdian. Alboetan beste pare bat. Bai? Osa, erdian hau, alboetan hau eta hau. Gero, hemen bat orkatilaren erdian. Hemen bat orkatilaren erdian. Eta gero, atzetik bat. Erdian beste bat. Lako zehose, más o menos. Ezen bat alde ditudan, bat, bi, iru, lau, bost, sei, saspi, sortzi, bederatzi. Bederatzi, un número raro de cojones. Nahiago, bueno, berdin dio. Orduan, zelan funtzionatzen dut hau honekin. Hemen, esan dugun moduan, orkatian, behar ditugu, marra batzuk, hau, ondo deformateko. Orduan, nik uste dut ekarriko nukela onaino gutxi gora bera. Vale. Eta ja hemendik jungo da berantza. Vale, egingo dugu olantxe berantza. Vale. Baina hau egin aurretik sortuko dugu hemen atzeko movida hau. Ze ikuste dut hemen oso markatuta dagoela eta aprobetxatuko dugu, porque igual egiten duzuenean playera bat o lo que sea, pues ondo dago jakite hau zelan egin. Eta da, hemen dagoen playeretan egoten da edo zera, zapatilletan egoten dan arku hau errepika dezakegu. Bai, holako zeo zer.
Vale, eta nik lotuko nuke aurrela. Nik sartuko nuke hemen erdian marra bat, Gainera esan dugu bederatzi alde genituela, pues orain beste bat gehiago, ba, mal. Holako zeuzer. Hau honekin. Hau honekin. Hau honekin. Hau honekin. Hau honekin. Eta hau joan zaigu pizkatxu bat. Ahí va Dios. A ver, egingo relax bat. Ikusteko beto. Esan dugu hau nahi duela honekin, pero eske hau dago orkatillaren erdian. Ja. Pues beste mosketa bat behar dute, Venga. Seguramente beste mosketa bat egin barko aurretik. Izateko par. Que, a ver, que estos son manías, Vale, orduan, orain bai. Ez? Daukat forma hau, eta beste forma hori. Vale, orain, ekarriko dut hau tweakrekin atzerantza. Orantxe. Hau tweakekin pizkatxu bat ona. Eta ja botako dugu berantza. Orduan, hemendik. Berantza. Vale, hau ja batuko da honekin. Eta hau batuko da honekin. Bai, honeko hemen behar dugu mosketa bat. Ze hau doa honekin. Vale. Eta aprobetxatuko eta hau ere botakotuko orantza. Buelta osoa ematen. Eta hemen beharko ditugu mosketak. Bi sartu ditut, beste bi hemen. Batzeko horrela. Taka-taka. Taka-taka. Joder. Taka-taka. Orantxe. Taka-taka. Zertizaetzen az bi alboetatik egiten. Eta hau batu behar dut goikoarekin. Eta batzeko, ja, ikusten dut mosketa gehiago behar ditu dela. Taka eta taka. Eta litzateke. Hau horrela. Horrela. Hau horrela. Eta relax bat. Ikusiko dugu urrenetik. Bastante ondo. Vale. Agokitu beharko dugu bekoa. Vale, orduan, lehenago esan dizuedana, ez? Hemen ditugu 3 marra, baina nik ala ere jarriko nuke beste baten bat hemen. Tolesteko ondo. Orantxe, buelta osoa. Ez dakit igual atzeko aparten, beste mosketaren bat sartuko nuken,
Vale. Eta orain litzateke hauek ekartzea ona. Hau mantenduko dugu zuzen, hemendik tolestuko dugu, bale? Oso importante hau zuzen egotea. Ez nazkeskatuko hau egotea superrekto, bale? Gero betuko dugu. Azten da joaten bastante jodido, bastante estiro. Tengo dugu goiko partea. Vale, mosketa batzuk sartuko ditugu horrela, altuera honetan. Eta relax. Eta orain, nahi badugu detailea mantendu, ideia ona litzateke igual sartzea beste mosketatxu bat hemen. Vale, pare bat mosketa hemen. Bai, mantentzeko detaile hau. Eta relax bat egitea. Orain kontuz, relax egiterakoan. Eta hemendik. Bueno, ja ikuste dut hemendikan gauzak aldatu itxaskegula. Adibidez hemen. Fijatzen bazarete hemen sortu da estruktura hau, que seguramente konpondu esakegu, simplifikatu esakegu. Osa, nik hartu esaket hau honekin batu, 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 eta simplifikatzen da. Ikusten duzuenean horrelako patroi bat, beti simplifikatu daiteke. Este cabrón. Vale. Eta esan dizuedan moduan nik hemen sartuko nituzke pare bat mosketa. Bat hemen eta beste bat hemen. Parte hau izateko posibilitatea doblatzeko errazago.
Gutxi gora bera horrela. Orain egingo duan aterako nasen mendik, eta hain astiro doa retopoa, egingo duan lau eskuz. Ordan hartuko ditut deko guztiak, hauek, eta egingo diot eskala Z0, kenduta, hau, eskala Z0. Hartuko dut urrengoa, eta egingo diot eskala Z0, eta horrela lerrokatzen dira, eta hauek eskala Z0. Eta orain lerrokatuta dauzkat hauek danak. Eta orain lerrokatuta daudela, hemen behan egingo dut hartu hau eta F, eta hasiko naz, mosketak egiten. K, hemendik, ona, ezta? A ver si no me lío. Kontu ze hau, ondo kalkulatu behar dozue hau. A ver, este con este, a ver. No, hace espiral, vale, txartu hau. Orduan, hau, honekin da, a ver. Bai, txekeatzen dut, ez du espiralik egiten, eta orain bai. Hau, honekin, hau, honekin, no, hau, honekin, hau, honekin, hau, honekin, hau, honekin, hau, honekin. Ez ditut egingo aurreko hauek, oraindik. Egingo atzeraka, hau, honekin. Eta hemen, a ber, zenbat behar ditut, bat, bi, va a estar jodido. A ber, hau, batu ezaket honekin, eta hemen karratua dago, hau, batu dezaket, karratua sortuko zait, eta batu dezaket honekin, karratua daukat hemen, eta karratua daukat hemen, baina hemen bi marra daude, eta hemen ez dago marrarik. Así que ya estoy viendo, faltatzea marra bat. Egin barko nuke hemen mosketa bat, lehenago esan dizuedana. Por cierto, egingo dut, en modo retopo flow. Torriko nazona, edit active, hemen mosketa bat sortu, hortik, más o menos, relaz batzuk egin hemendik, hemen tuikarekin mugitu hau, nortxe gutxi gora bera, eta orain baiko intzitzen duela, aurretikan eta atzetikan, eta egin dezakete hemendikan ona mosketa bat, eta hemendikan ona mosketa bat. Vale, hemen karratuak, ja, estos son manías, ezai gustaten egotea horrela, oza, karratu batzuk luze, beste batzuk ezain luze, pero esto sí que son manías de Ander, oza, nik hauek mugituko nituzke, en plan, eginda G, Shift Z, bakizu Shift Z azkenean ez dozula mugitzen Z-an, G, Shift Z, G, Shift Z, hauek hartu eta G, Shift Z, hauek hartu eta G, Shift Z, G, Shift Z, bai, eta egingo nuke, baina hau egin aurretik, inkluso egingo diot insert bat. Hartuko ditut danak, eta barrurantza insert bat egin, que eso se me ha olvidado. Insert bat egin, horrela geratzen zaigu politago, bai, marra hori. Eta hemen bai egingo nuke hori, mugitzea esaten dizuedana. Mugitzea hauek, sasakabanatzea pizkatxu bat.
Mantendu hemen marrak bastante ondo orientata gero doblateko ondo, pero por lo demás. Bueno, horrela dut, chicos, paso. Vale, uy, bastante charto abajo. GG. Ona. Esto está jodido, tú. Vale, pues modelatuko dugu a lo bruto. Hemen normalak alderantziz daude edo zeo zer. A ver. Bai. Usta bere ingote hauek danak hartu. Eskalatu zetan. Vale, hauek danak hartu. Eskalatu zetan, bazpadan. Eta hemen, hasi algara ja, pues, editatzen hau, sartzen bebeltxu batzuk. Pues hemen, ni sartuko nuke bebel bat. Hemen beste bebel bat. Arista de soporte hemen txe. Eta arista de soporte hemen behan. Arista de soporte be bai hemen txe. Bai. Jartzen badiot honi subdivision surface bat, a ber zelan ikusten den. Bueno, ondo, más o menos ondo. Igual hemen orain tweaking pizkate ingo nuke rekuperatzeko tolesdura hau politago izateko. Por ejemplo, gero hemen ere, pues igual interesantea da markatzea hogei hau. Se me ocurre, pues hartuko tau eta eskalatuko dut. Vale, librea zarete tweakinga gure osuen moduan egiteko. Gauza bat egingo dara hemen, izango da hauek alineatzea, eta alineatzeko egingo dana da hartu baten normala, por ejemplo hau, bere normala hartu, eta orientazio hau daukadala, gorde orientazio hori, danak hartu, eta eskala en x0. En x? Sí, no, en x, escala x0. ¿Qué cojones hace esto? ¿Estuve egiten ari? Ah, pues no. A ver, vamos a coger otra orientación. Normal. Cago en la puta. Pues bestela albos eta... ¿Qué cojones? Si esto es X. Gordeado. Ya. Ez du ondo egiten. Pues giratuko. Ya toma por el culo. Venga, ahí está. Vale, kenduko dugu orientazio hau. Eta orain hau horrela daukagula. Hau borratuko dut. Eta osta bere ingot. Transizioa politago izateko. Vale. Eta honi egingo diogu barruantza estruetxu bat. Eta estrude hau barrurantza. Osa, berantza, vamos. Eskalatu. Eta ya está, gero hemen egongo dira hankak. Así que ulertzot hau estaliko dala. A ver, vamos a ver. Bueno, está un poco jodido, Hau, eskutetukot. Egingo dugu hau iztea ondo. Es un poco truco cerdo. Baina hankaz ikusteko. Olantxe. Eta hemen bebeltxu batzuk. Eta arista de soporte hemen. Eta arista de soporte hemen barruan. Vale.
Orain honen duplika mirrorra daukagu. Eretzako, como que hartu behar dugu hau. Incluso te diría hau. Faltatzen zaigu kamiseta eta txanoa. Venga, urrengo bideoan egingo dugu.